Iraola Arteta Iruñan garbiketa industrialetan aditua den enpresa, ia 50 urteko ibilbidearekin. Geroz eta handiagoa bihurtzen ari da inbertsio handiak egiten diharduelako, ibilgailu, langile zein teknologi berrietan. Urteko 365 egunak dago bezeroaren zerbitzura, eta ur presioarekin egin daitezken lan guztiak egin ditzake. Garbiketa industrialetatik hasita libratze lanak zein biltegietan silo garbiketetara. 25 ibilgailu dituzten neurri guztietakoak eta propietate guztiekin. Horregatik Nafarroan lehen postuan kokatzen dira. Gainera arlo honetako bertze enpresekin alderatuta hondakin tratamentuetan aintzindari dira. Iruñan Iraola Arteta garbiketa industrialetan adituak.
Iraola Arteta Iruñan garbiketa industrialetan aditua den enpresa, ia 50 urteko ibilbidearekin. Geroz eta handiagoa bihurtzen ari da inbertsio handiak egiten diharduelako, ibilgailu, langile zein teknologi berrietan. Urteko 365 egunak dago bezeroaren zerbitzura, eta ur presioarekin egin daitezken lan guztiak egin ditzake. Garbiketa industrialetatik hasita libratzen lanak zein biltegietan silo garbiketetara. 25 ibilgailu dituzten neurri guztietakoak eta propietate guztiekin. Horregatik Nafarroan lehen postuan kokatzen dira. Gainera arlo honetako bertze enpresekin alderatuta hondakin tratamentuetan aintzindari dira. Iruñan Iraola Arteta garbiketa industrialetan adituak. Dantzarinean Landibar Benta eta Benta Peio. Merkatal zentro erosoa guztiz hornitua. Moda guztietako denda espezializatuak aurkituko dituzu bertan. Moda eta osagarrietan aukera zabalak, heldu, ume, zein gazteentzako eta estilo mota guztientzako ere. Hau dena etxetik hurbil. Landibar Benta, Benta Peio.
Iraola Arteta Iruñan garbiketa industrialetan aditua den enpresa, ia 50 urteko ibilbidearekin. Geroz eta handiagoa bihurtzen ari da inbertsio handiak egiten diharduelako, ibilgailu, langile zein teknologi berrietan. Urteko 365 egunak dago bezeroaren zerbitzura, eta ur presioarekin egin daitezken lan guztiak egin ditzake. Garbiketa industrialetatik hasita libratze lanak zein biltegietan silo garbiketetara. 25 ibilgailu dituzten neurri guztietakoak eta propietate guztiekin. Horregatik Nafarroan lehen postuan kokatzen dira. Gainera arlo honetako bertze enpresekin alderatuta hondakin tratamentuetan aitzindari dira. Iruñan Iraola Arteta garbiketa industrialetan adituak.